Kaixo, gaurkoan The Plucky Squire aztertuko dugu. Bideoko oso interesgarria iruditu zait. Beno, bideoak bi atal nagusi izango ditu. Lehenengoan, liburuaren barneko abentura bat aztertuko dugu, abentura zatitxo bat, eta hitzen manipulazioari buruz hitz egingo dugu. Jokoak aurkezten dituen buruzgarretako bat egingo dugu. Eta bigarren atalean, liburuaren kanpoko abentura bat biziko dugu, eta liburua maneiatzeko artefaktu bat lortzen saiatuko gara. Ikusten duzuen bezala, lehenengo helburua nire buruz edo nire gustokorako toki bakoitzen dauden arerioak garbitzea izaten da. Orduen kolpe batzuk jo eta behar direnak akabatzen ditut lekua libreago usteko. Badaude ate batzuk arerioak akatzen dituzunean irekitzen direnak, adibidez hori. Eta, hitz hau nik badakit gero behar izango dugula. Orduan, lehenengo eta behin guztiak akabatuko ditut eta gero egin beharrekotara pasako gara. Ikusten duzuen bezala, eraso desberdinak daude, ez daude pilo bat, baina badaude batzuk, gutxienez jokalaria pixka bat entaten dituta mantentzeko bestekoak. Badaude eraso arruntaren sorta arruntena, hau da hiru kolpekoa, eta beste batzuk. Hor ikusten zuen bezala liburutik irten gara, beste toki batetik sartu behar ginelako. Liburu barnetik ezin ginen horraino heldu. Eta beharrezkoa zaigu testua aldatzea. Testua aldatzearen poderioz errealitatea aldatzen da liburuan. Eta modu honetan urez betetzea lortzen dugu. Eta horrela hosto bi horiek erabili ditzakegu palankara heldu eta atea irekitzeko. Burdinezko ate hori irekitzeko. Hortik jauzi egin genezake, berantz, eta hemen testu berri bat agertzen da. Eta bertako hitz bat beharrezkoa izango zaigu aurrerantzean. Azken finean ikusten duzuen bezala, horretan datza abenturaren zati batzutan bakarrik. Esaldi jakin batzutan dauden hitz jakin batzuk alda daitezke, eta hitz horiek aldatzerakoan posible bada aldaketak gauzatuko ditugu. Eta azkenengo hitz hori hasierako toki hortan jarrita, somorroa erraldoia izatetik oso txiki izatera pasatzen da, eta bidea libre uzten digu aurrera jarraitzeko. Ikusten duzuen bezala, testua euskeratuta dago, Josu Igoari eskertu behar diogu beste behin, egindako lana, eta kasu honetan nire aburuz oso bideoko interesgarria hautatu du itzulpena egiteko. Ikusten baduzu zuen gustuko izan daitekela, benetan gomendatzen dizuet. Eta hemen saltoko dugu abenturaren beste zati batera. Hemen Artia izeneko hiriburuan gaude, baina liburutik irten behar gara abentura liburutik kanpo egiteko. Eta joan gaitezen nora joan behar dugun ikustera. Kasu honetan, hor ikusten den etxe handira heldu behar gara, bertan dauelako artefaktu berezi bat. Artefaktu berezi bat gero liburua maneiatzen, manipulatzen, manipulatzea baimenduko diguna, ezta? Eta ikusten duzuen bezala arerioak berdinak dira, baina kasu honetan hiru dimentsiotan egin da. Volumena lortu dute eta beste modu batera korpostuta daude, baita jot pertsonaia ere, ezta? Kontrolatzen dugun hori ere. Eta lehen esaten den bezala, erasoak berdinak dauzkago. Eraso arrunta, espata jaurtitzea, salto eta eraso, eta biraka egiten duen eraso hori. Ikusten duzuen bezala, errealitatean gaudenean edo liburutik kanpo gaudenean ere batzutan marrazketera sartzen gara. Eta hori, liburuan egotea bezala da. Kontrol eredu horretara pasatzen da. Hemen paisaia polit bat ikusteko abagune aurkezten zaigu, baina jarrai dezagun.
bagabiltza astiro heldu behar ginen tokira heltzen, eta ikusten duzuen bezala, kasu honetan giltz bat lortu behar dugu. Giltza kasu batzuan agertzen da, arerioak akabatzea eskatzen diguten ateak daude, baina baita giltz berezi bat eskatzen dutenak ere, eta hau kasu horietako bat da. Lehen esan dakoa, arerioak berdinak dira, baina beste modu batera, eta hemen ikusten da nola egon daitezkeen arerio berdinak erakusteko modu bidez berdinetan. Bueno, hemen nahiko txokolpatzen ari zaizkit, berez jokoa ez dut uste zaila denik, hor edozelan nenbilelako, burrukan edozelan nenbilelako berrotu zela uste dut, eta ikusten duzuen bezala, kolpatzen maraute ere sarritan bihotzen bat ematen dizute, beraz, normalean ez zaituzte kolpen gaitik akabatzen. Zailagoa da kasuen baten puzzleren bat ondo ulertzea edo, baina orokorrean nahiko errazea ditu zait. Hor ikusi duzu plataforma zatitxo bat egon dela, eta giltza lortu ondoren, ona sartu eta giltza sartzen dugu. Ikusten duzuen bezala, beti dabil nahazten, ez da, apurtxo bat bidimentzinoko eta irudimentzinoko munduak. Eta horixe da ikusten duzuen moduan, historiak aurrera darrai, eta nik ez dizuet gehiago horreratu nahi, eta zoritxarrez artefaktua zetako den ikusi gabe geratuko zarete. Agur, ondo ibili.